Argiaren podcastak. Baserritarren bilgunea sortu da eredu agroekologiko eta jasangarriaren bozgorailu izan nahi duen sindikatua, gizartearen eta administrazioaren aurrean. Bigarren horrentzat gainera eskakizun argia dute, traba beharrean laguntza izan dadila. Ahots falta sumatu izan dute euren errealitateari erantzuten dion ordezkaritza falta. Hori dela eta elkartu eta txikitik eragingo duen antolaketa sortu dute. Helburua baita baserriek irautea. Eta horretarako lan baldintzak eta bizitza duina bermatu behar dira. Baserritarren bilgunea hemendik aurrera asko entzungo dugun eragile bat da. Hori dela eta babak heltzetik nola atera jakin nahi baldin baduzu, eseri gurekin Egonarria saioan. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Esan bezala baserritarren bilgunea hitz egingo dugu eta horretarako ditugu gurean Lurpagoaga eta Nerea Arrizabalaga, eskerrik asko gurera etortzeagatik eta ongi etorri. Zuri eskerrak. Urriaren 11an egintzen duten eratze batzarra eta bertan sindikatu modura sortu zineten, zergatik sortzen da sindikatu bat, lehendik badaude batzuk, zer dela eta erabakitzen duzue sindikatu bat sortu behar dugu? Ikusten genuelako beste sindikatu batzuk basaudela, baina gure ahotsa faltan somatzen genuen, eta beste ikuspuntu batzuk ere falta motatzen ziren, eta beharra ikusten genuelako. Lurraldeari dagokionez, irisa almenetan kokatuko zarete oraingoz, edo Euskal Herri mailakoa izango da, Gipuzkoakoa, EAE? Oraingoz Gipuzkoan. Baina, gainontzeko lurraldetako gurekin antzerokatasunak izan alditun edozein elkarte edo sindikatukin lanerako prest. Lana aliantzak dana beharko direlako ez da. Hori da. Eta oinarriak, sindikatu honek edo elkarte honek ze oinarri zeren gainean sortzen da? Agroekologia oinarri hartuta eta bertatik elikadura burujaetza baita ere. Horrek izango dira sindikatuaren oinarriak, baina zabalik. Eta osaerari dagokionez, agroekologiaren bueltan dabiltzenak, baina baserritarren bilgunea deitu diozuen ezkero, baserritarrez, profesionalki baserritarrak direnez osatutako taldea izango da, bestelakoengan ere zuzenduta dago, asmoa bada, zer da, nuntzo bete une honetan? Guk agroekologia hitza erabiltzen dugu jakinda batzuntzako atzerakada dela. Erabiltzen dugu ez dugulako aurkitu beste terminorik, gure lan egiteko modua, bizitza ulertzeko modua, gure produktuak merkaturatzeko modua, hobeago adierazten duenik, eta horregatik erabiltzen dugu hitz hori, baina inor atzeraka ez botatzeko asmoz. Atzera eragiten du, agroekologiak? Esango nuke baietz, batzuri bai. Igual baliteke esjakintasunagatik izatea, gaur egun ekologiko hitzak ere askori neri eman normala, esaten duten moduan. Agroekologiak ere, mugimendu sozial moduan jaio zen arren, ez dakit baden konfusio ematen dulako ekologiko eta agroekologiko, baina bai, esango nuke ematen diola, sektoreko edo gizarteko zati bateri atzeraka da. Baina, sindikatua hori, baserritar profesionalei entzako sortua izan da, baina aurrera begira ez da bertan bera izten, herritarrekin eta gizartearekin elkarlana sortzia. Eta beraiek ere elkarteko kide izatea beste berme batzurekin, ez ekoizleen berdin, baina azkenean elkarlana ezinbesteko izango da. Bai, estatutotan jasotakagu kide laguntzaile figura hori. Azkenean beti izan da, baserritarrok kaletarra behar ditugula eta kaletarrek baserritarrak elkarrelikatzen garelako eta proiektu hontan ere espero horrela izatea, ez? Gu ditugun utxuneak segura eski
herritarrek betetzeko modukoak izango direlako eta herritarren beharrak ere guk asetzeko. Sindikatua azaroaren batean aurkeztu zen, baina ez da hau lan berria, alegia, lehendik ere bazatozte taldetasun horretan lanean, ez da, Egurra eta Kandela ere ezagutu izan dugu, alegia, ez zarete talde bat utxetik sortu dena eta orain elkartzen dena, aurretik badago lan bat egina. Bai, Egurra eta Kandela orain dela hiru bat urte sortu zen, Biolurreko batzar nagusi batetik irtendako lantalde baten bitartez, eta urte hauetan gure hausnarketak, eztabaidak, eta ekintza batzuk ere burutu izan ditugu, eta baina beti hasieratik sindikatu baten beharra ere begibistan izan da. Bai, ez izena ere pixkat hortik zetorren, ez? Batzar hartan sumatzen zen azan egon ezin handia, sektorearen egoeraekiko, bertan lanean gaudenen egoeraekiko, eta pixkat erreibindikazio horren bila Egurra eta Kandela, ez? Gizarteari, administrazioari, deneri jakinarazteko zeintzen gure egoera. Eta gerora bai egin ditugu hainbat ekintza, Lurrek aipatu duen bezala beken janari artifizialaren kontra Food for Future ekimenean. Bildu ginen baita ekoizle batzuk eguzki plaka instalazio baten ondorioz jasatekoak ziren lur galera bateri beraiei babesa emateko. Eta, gero Aldundiaren aurrean, bestein bat erabakiren aurrean gure desadostasuna adierazteko. Oraingoaren izenari ere heldu nahi diot, baserritarren bilgunea, baduelako gaur egungo garaietan, nahiko individualista gabiltzen honetan ere, pentsa daiteke elkartzeko deia egitea ere badela zerbait. Baserritarren kasuan nahiko lan bada, etxe bakoitzan ere badago batetik, etxeari eutxi beharra, eta bestaldetik ere bakoitzak baditu bere lantresnak, beraz, elkartze horretan ze bilatzen da, zergatik elkartu gaur egun? Indarra egiteko. Eta ikusten dugulako baita ere, bastante individualista, bakoitzak bere txikitasunean eta bere baserriko lanarekin nahikoa duela, baina haratago ere beste aldarrikapen batzuk badaudela eta hoiei erantzuteko. Behin elkartuta taldetan antolatu zarete, zein dituzue taldeak? Bai, azkenean talde eragile bat daukagu lehengo, izango litzakena gainontzeko azpitaldeak ere koordinatuko dituena. Talde ideologiko bat, pixkat gure lanlerroak edo gure pentsakera landuko dutenak, bai izan nekazal politikan inguruan, edo suertatzen diren edo guri zeharka eragiten diguten beste gaien inguruan. Komunikazio talde bat, ingo lukena kideen arteko komunikazioa eta gero gizarteari begirakoa, sare sozialen manejuan edo e-mail edo boletin ematen sorreran. Egongo litzateke gero ekintza taldea, hau pixkat, askotan harrapatzen gaituzte berriek edo gauzek bapatian, eta izango litzake talde bat azkar antolatuko litzakena berri edo ez uste edo ez behar horreri erantzuna emateko, izan bai sozialki edo izan gure sektore barruan norbaitek zerbait gertatzen zaionean antolatzeko edo auzolan bat antolatzeko gaitasuna. Eta gerokiko genuke talde ekonomiko eta juridiko taldea. Agroekologia aldetik sartuko gara pixka bat funtzionamenduan, eta aipatu dugu, agian ez dela agroekologia hitz egokiena sindikatu hau bere izteko, baina bada oinarrietako bat eta lan egiteko modu bat ulertzeko hitz egokia izan daiteke kasu honetan behintzat, edo foro honetan behintzat. Horrek ze lotura du etxalde baten, baserri baten tamainarekin? Edo ze lotura ikusi diezaiokezue?
Haundia, baina tamainari baino lan egiteko ereduari. Eta horre eta azkenian tamaina barnean sartzen da. Eredu txikiak, jasangarriak, dibertsifikatuak, hori normalian eredu handietan mono laborantza, ero mono gauza bateko produktuak lantzera joaten dira. Eta guk ikusten dituguna da, baserri dibertsifikatu eta jasangarriak. Bai, pixkat pertsonek markatzea, ez? Baserri horren tamaina, pertsona horrek duen lan gaitasunan arabera, eta zentzu hortan nola zainduko duen bere ingurua, nola zainduko duen bere burua, nola zainduko duen berakin lan egiten duten animali horiek, edo baratza hori pixkat horrek markatzea tamaina, ez? Beraz, tamainak erantzun diezaiola eredu bati, edo izan daiteke agian oso txikia, baina industrialki lan egiten duena, edo handixeagoa, baina beste eredu batzuekin, ongi dago hori jasotzea ere. Bestalde, baserritar sindikatu batek, gaur egungoari begira, zeri erantzun behar diola ikusten duzu, zein dituela erronka nagusiak? Gure kasuan, oraintxe hasi gera martxan, aurkezpen egunean ere esan genuen guk eman dugu lehen urratsa, eta hemen handik aurrerako bidea denon artean egitekoa da. Dudari gabe sektorian beharrak asko daude, eta lehenengo mai gainean jartzen deguna da, gaur egun martxan gauden baserritarrok irauteko eta jasangarriak izateko behar ditugun minimoiek bermatzea, ez? Izan sozialki, izan pertsonalki eta inguru giroarekiko. Hor, administrazioarekin tokatuko zaizue lan handia egitea, ez? Baserritar askoren ahotik entzuten dugu, traba handi xamarrak daudela, eredu txikian ari direnentzako batez ere, iraz pentsatzen dut, horretan ere ari beharko duzue? Bai, hori ere tokatuko zaigu. Bai, eredu txikian, eta gero azkenen urtean ikusi da, ekologikoa, agroekologikoaren kasi aurka ari direla lanean. Orduan guk errebindikatuko dugu gure lana, eta beraiek, guretzat bentsat traba izan biharrean laguntza izatea. Errelebo falta ere aipatzen da lehen sektoreko gaiak lantzen direnean, etengabe ateratzen den gai bat bada, eta, laborantzan ere badauka pixua. Aldi berean lotura izan dezake lan baldintzekin, eta hori da, zuek arlo horretan zer ikusten duzu edo zer lan egin nahiko zenukete? Hombre, ez dut uste zer berririk asmatu behar danik. Errelebo faltarako bermatu behar diana dia bizi baldintza gutxienaz duin batzuk. Izan lendi dauden baserrietan inkorporatzeko aukera hori landu, edo estresnak eman hori eman dadin, edo inok leku berri baten instalatzeko aukera izango balu, hori errestu, ez? Eta gaur egun lurrak lortzearena ezinezko dago, eta ze esanik ez, gero ezer eraikitzen hastea, edo izan administrazioak baimenekin eta beste mila kontukin jartzen dizkizun trabak, eta ja aktibidadeak berak ere suposatzen duanakin. Eta lehenagotik baserri pilo bat usten ari dira, baina hor, igual aktibidaderik ez daukate orain, baina auki aldezakete, eta hor errelegoak emateko, hemen oso danak oso partikularrak, ez dakite familia arteko, beti izan da, familia arteko jarraipen bat, baina gaur eguneten hori egon da, eta familia kanpokoak sartzeko, ero familia kanpokoekin errelegoak emateko, zailtasuna handia daude, orduan pizkat horri begira, ez dakigu, oraindik sortu berria gara, hori da lan hildo bat izango da, baina horre hausnarketa pilo bat egiteko, eta... Batetik izango da, jada martxan daude baserrien jarraipena kanpoko pertsona batek hartu ahal izatea, hori izango da gertatu beharko den kontuetako bat, eta agian ez dena oso erraixi emango ere, edo lan bat eskatuko duena, beste bat ere okurritzen zait, taldean lan egin ahal izatea, ez? Familian estrukturatzen zena edo dena gaur egun ere, hori nola egin
talde moduan. Bai, gaur egun badaude, badaude adibide batzuk, non inor baserrikoa edo lurroien jabe izan gabe, gerora jabe bihurtuta ere, hasi direna martxan horrela kooperatiboki. Eta egia da, gaur egungo kasuak ikusita izan litezkena ondoen funtzionatzen dutenak. Egia da, garai baten, izan zitekeen profesionala etxeko bat, baina etxeko guztien laguntzasun, eta hori asko galdu da. Orduan, horti dator baita ere bai lankargatan itotzearena, eta azkenian modelo kooperatiba hauek hobeto funtzionatzea. Baserritarren kasuan badago gauza kurioso bat, eta galdetu nahi zuetea horrek sindikatu batean zer eragin duen, kontu delako, enpresa bezala gutxi ulertzen dira, gehiengoak beren lanaren jabe dira, baina badira beste batzuk langile direnak edo nagusi bat izan dezaketenak. Horrek eragiten du sindikatu baten eraketan edo antolatzeko moduan? Eragingo du, guk aurre ikusi genuen eta estatututan jaso dugu baserritarra langileak izan ditzakela, baina ezin dela izan jabea baino jabe bat bada bakarrik langile bat izan dezake. Sindikatu honetan, ezin ditu bizar, 50% bakarrik izan alda kanpo laguntza hori. Bizkat bai, tamaina eta ez da nola esan, jendearekin lotura edo berdintasunean emateko. Nagusiak lan egiten duela ziurtatzeko. Hori da, baita. Halako sindikatuak, Euskal Herrian baditugu zenbait sindikatu, hau beste horien bere izita edo jarri dezakegu, edo Euskal Herrian bere funtzia izan dezaken sindikatu bat izan da, baina izan duzue zuen eraketarako adibidetzat, eredutzat hartu duzuenik, adibide positiborik sindikagintza mota honetarako? Gauzea, hori, egurrata kandela baino aurreragotik 2011 inguru horretan, beste saiakera batzuk egin ziren, baserri 21 sortu zen, baina gero bidean gelditu zen, eta gero hasi ginenean biltzen gu, sindikatua sortzea beti eduki dugu lehenengo ardatz bezala, baina azkenean lehenengotan indarrak ez ginituen ikusten horretarako, eta animatu gintuen nigaz Asturiasen Xuntantzak Apelsina izeneko sindikatua sortu zen, gu bezalako gure eredua eta beraiek hartu ditugu beredu bentsat isla. Zer daukate interesgarria, ona ekartzeko modukoa? Interesgarria guretzako gure berdin batzuk zirela guk amesten genuen hori iten, ez? Agian gure ez dira espektatiba, baina guk ezagutzen genuna, enba bat, azkenian guk ezagutzen ditugun sindikatu ereduak artikulatzeko kapaz ez ginen ikusten, haundi egite zitzaigulako, eta ikusita, haien txikitasunean kapaz izan ziala horrelako zerbait sortzeko, eta bidea hasteko behintzat, hor ikusi genuen, gu ere kapaz ginela horretarako. Ze opa diozu, baserritarren bilguneari? Ze izan da daila amesten duzu edo, espero duzu edo, egingo duzuelan? Niko gaintxeola hasieratikan esperoko nuke izatea baserritarron topagune bat, sare bat, edo askotan norberan arazoak bakardadian, haundi dian momentuan partekatzen dituzunean ikusten duzu beste 11 ere zure arazo berdina daukatela eta agian daren artean konponbidea beti erresagoa dela, ez? Zaintzagune bat ere bai, bosgorailu bat, bai sektorerako eta bai gizartera begira, ez? Askotan, kaleko jendea, nahiko galduta ikusten da askotan, ereduetan, marketan, eta azkenean, igual referentzia galdu iten da, zein dan benetan sektorean egoera, eta horren bosgorailu izatea.
eta administrazioariko ere zuzeneko ahotsa izatea, ez? Nekazal politiketan eragitea ez dakit, baina behintzat gure iritzia aurrez aurre ematea eta posiblea da eragitea. Eta asmatzea guzti hori aurrera eramaten eta ibilbide luze bat eukida izela. Izango te du. Eskerrik asko bioi gurean izateagatik, bai Nerea Arrizabalagari eta baita Lur Pagoagari ere, gertu-gertutik jarrituko dugu, baserritarren bilgune hau, eta esan bezala, izan dezala ibilbide luzea. Eskerrik asko. Mi esker. Eta entzule, zuei zer esango dizuegu, eskerrik asko gurean izateagatik, saio honetan ere, badakizue, gaurko atala bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzula ikusgai, eta datorren astean beste bat izango dugula. Ongi izan!